Tipi-tapa, tipi-tapa! Ea pankarta orain kontu handia izan aldapan goragoa, bai? Astiro, astiro! Zudena itzalita. Aupa Irene, animo! Irene eta Sara! Jada berandu omen da, astirik ez du. Gogoratu, sartzen den jendea pankartatean sartu behar dela! Ea pankarta astiro bai? Oso ondo! Masaia gurutzatoz. Zu Sara, ezta? Venga, txapeldura! Besterik ez daukat. Malko erdoilu bat. Masaia gurutzatoz. Aupa perri bai! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Malko erdoilu bat. Oso, ondo egiten ari zarete! Kontuz bai furgonetarekin ez urbil basko! Garai kontuz aldatzean! Iluntasuna eskutatzen. Ta irriek ez dituzte eratzen utzi zituzte. Tapamela, eskerrik asko Sara! Izendu gaztea asanblada daukagu hemen eta Josu Ipina lekukoarekin! Eta bere bidea neska! Aupa zuen! Aperri ere euskararen alde! Aperri ere euskararen alde! Zure izena? Maider! Aupa Maider! Oso ondo bikote! Zentzurik ez du argitzen gela ilun hau. Aldapan gora doa kotzika! Ez badut atxekabeak irentziko nau. Aupa perri bai! Oso ondo bikote! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Oso ondo bikote! Maider eta Josu! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eskaintzen dizu, oiurik ez, malkorik Arro, herri etxe horretan! Eskerrik asko! Aupa kuadrilla! ikasi nahi dut Udal euskaltegia! Iratzen Perez, Aizpea, Markaida eta Eba Jana! Botik urruntzen ez bazara, ez dut Jana, aupa bizitzan zuen! gehiagorik nahi. Ea gogoratu
Udal Euskaltegikoak mesedez. Bai, eta leku, eta pankarta astiro mesedez. Aupa neskak, Iratxe Aizpe eta Eba! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Esaten dut, zein egiten dut, zoriontasuna eskaintzen dizut, oihurik ez, malkorik ez. Oso ondo, pintu beti gurekin! Ah! Kontuz pankarta, bai, kontuz, aupa zuen! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Digun opari hau ez da galduko sasietatik. Hitzetik, bihotzetik, sentitzen dudan guztiagatik. Oso ondo neskak, tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Egiten dut, zoriontasuna eskaintzen dizut, oihurik ez, malkorik ez. Hau giro hau, zer polita! Oso ondo neskak! Hirurak, oso ondo hiru neskak! Aurrera! Orain berriro aldapan gora! Tipi-tapa, tipi-tapa, bagoaz! Gaur ere ez du txori maloak hitzik egingo. Eta ez da zer kontatu ez daukalako. Oso ondo neskak, oso ondo! Gaur ere bakarrik egin beharko dulo. Eta orain, Ezingo du eskuri mugitu. orain lekukoa, AEK eta aginalde SL. AEKako ikasleak ditugu. Marilen, Javi eta Aitor, aupa zuen! Eta beste txikitxo bat, pin-pin erratzea! Leku, pankarta mesedez, txiki bat daukagu aurrean, bai astiro! Aupa eka eta aginalde! Marilen, Javi eta Aitor! Jartzen dizkigun Eta gure txikitxoak nortzuk dira? militante sentimentalak izateko ohitura txarrori. Ainara eta Asier! Enara eta Asier! Eraia eta Asier, aupa! Aupa zuen! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Egunon bengoetxe! Txori maloa muztro bada txorientzat. Txori maloa itzala da azalorentzat. Txori maloa estatua da zuaitzentzat. Oso ondo txikitxo, baina igual azken munduan norbait egotea vigilatzen badazpadan, Ze ondo kuadrilla! Ikasle finak ditugu, bai, biba zuen! Baita berbalagunak ere! Kontuz, kontuz, kontuz! Oso ondo eskerrik asko! Orain ostalaritza eskolan!
Partxe bat begian jarri zegun sentia Aupa ikandela zuek, zabalduta aupa eta zuek! auzolanari tiraka bihotzean daramagu mundu berri baten mapa. Ostalaritza Izan eskola gaitezen pirata! ondoan! Aupa! Belak zabaldu ditugu batu Ea, ditugu indarrak lotu ordena. Gure Hauek ondo daude. marrak belak Ea institutokoak ordenatu zaitezten mesedez, bai? Bengoetzeko institutoko ikasle guztiak ordenatu mesedez, bai? Oso ondo! Lekukoak Euskara Batzordeko laukide, Eder Josema Kueli, June Alonso, June Uriarte eta Sara Uriarte, aupa zuek! Hemen bat jendetza! Pankarta ez dugu ikusten, baina. Pankarta eskua altzatu, gure pankartakoak eskua altzatu, gureak! Oso ondo! Institutokoak ez direnak atzera mesedez! itxaso herrietara Panka- zatoz itxatxietako zure bandera korrikako bastara zatoz txalupa pankartatzean, eskaldun mesedez. parekide honetara 10 urteren ondoren gero eta gehiago gara Aupa Izan gaitezen Bengoetzeko bihurri, izan gaitezen institutoa! pirata partxe bat begian jarri zegun sentiari Tipitapa, kantarak zabalduta tipitapa! eta auzolanari tiraka bihotzean daramagu mundu berri baten mapa Izan gaitezen pirata Belak zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Oso ondo! Gure eta askaditza gura marrak Oso ondo egiten ari zarete, ikasle guztiek, oso Batu ondo! ditugu indarrak lotu Gure gara eta askaditza gura marrak Aupa institutoa eta ikasleak, aupa institutoko irakasleak! Gurasoak eta delako, aupa zuek! Batu ditugu indarrak Tipitapa, tipitapa! Berri baten mapak Tipitapa, tipitapa! Txikitxoak, kontuz, txikitxoak, atzera! Ea, orain, erabide institutokoak pankarta atzera, mesedez. Institutokoak pankarta atzera. Orain erabide daukagu hemen, Marga Castañeda eta Marije Aldura. Orain bai, korrikako pankarta eta aurrean lekukoa. Pankarta kutsi lekua, mesedez. Lekukoari lekua. Eskerrik asko. Batu ditzagun indarrak Marga eta Marije! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Galdakaon gaude! Egunon galdakaon! Gaizka Uriarte Zeharra jauna! Ea kontuz! Kutxetan eta ilun batean ezkutatuak dituen eman gabeko musuak
gara bai, berrantolatuko gara. Lekukoa, Epa Garralda eta ambulatorioko langileak. Beste guztiak pankarta atzean. Gaztetxoak pankarta atzera, mesedez. Epa Garralda eta ambulatorioko langileak. Epa Garraldatik Mikel Sellanes eta Martelena. Eta ambulatoriotik Nerea Santiago eta Uribarri Laza. Hau pasuek! Neskak pankartatzean. Tipi-tapa! Tipi-tapa! Aupa Epa Garralda! Mikel eta Marta! Eskola dau. Aupa kuadrilla! Aupa Galdako! Antolatu mesedez! Udal langileak! Mireia Gezuraga eta bere kideak! Hau pasue! Pankarta atzera mesedez! Egunon Galdako! Tipi-tapa! Ea pankarta atzera! Leku hautsi mesedez! Pankarta atzera go mesedez! Udal langileak! Hau pasuek! Aupa Galdako! Kontuz ez gurutzatu! Pankartatzean! Oso ondo! Tipi-tapa! Hau da gure mundua. Ea berriro antolatuko gara bai? Ea, mesedez! Galdakoko ikastetxeak aurrean beste guztiak atzean! Urretatik, Idoia Belarrinaga eta Pospoli! Eguzkibegitik, Tartio Madariaga eta Argitxo! Aperribaitik, Ander Zarandona! Eta Gandarsegitik, Maite Uribarri! Hau pasuek! Ez pasa zure bizitza kontra esanetan. Ez utzi zure harima haizearen menpean. Oso ondo, kuadrilla! Ez pasa Txikitxoak zure bizitza ere! kontra esanetan. Hau Argitxo! Hau da gure mundua nahi duten Ai, nire semeak ikusten bazaitu Argitxo! Tipi-tapa! Galdakon ere! Euskararen alde! Galdakon ere! Euskararen alde! Inertziaren jokua, hau da zure mundua, jada bideratua. Ta ideiak arrastaka, hau da gure mundua, nahi duten modura. Ikuspegi lanbrotsua, hau da Aupa zure Galdako! mundua, jada bideratua eta aldatzea. Orain EH Bildu! Alberto Eal eta Izaskun Bakariak! Hau pasuek eta orain, mesedez! EH Bildukoak ez diren guztiak pankarta atzera! Mesedez, non dago pankarta? Itxaron, venga, lekuan, tipi-tapa. Oso ondo pankarteroa!
lekukoarekin mesedez. Pankarta atzerago, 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 atzerago. Pankarta atzerago mesedez. Ea pankarta atzerago mesedez. Atzetik datorren jendea astirotxoago mesedez. Oso ondo. Eskerrik asko Galdako! Gora zuek! Galdako, nere euskararen alde! Galdako, nere euskararen alde! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Aupa zuek! Erretzen dituelaek ez alda legitimoa izatea ilegala. Pankartatzean, pankartatzean, pankartatzean! Lekuko eromaleak bai ondo. Atomo garbia dela esaten Eta orain, ezker abertzalea, Jon Crespo eta Ugaitz Perez! konpartitzea delituaren Beste batzuen artean, legeak zuzen bidea pankartak mantendu distan. Ezita! legitimoa izatea Aupa zuek! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! izatea ilegala. Galdakao pankartatzean, mesedez! Galdakao pankartatzean! Hau bai irudi polita, jendetza! Egunon Galdakao! Aupa zuek! Aupa zuek! Eskerrik asko! Ikaragarri! Ikaragarri! Euskal Herrian! Euskaraz! Euskal Herrian! Euskaraz! Ea pankartatzera mesedez! Oraingan guren menditaldea gurekin! Eduardo Olea, Ane Vázquez eta Zuriñe Olea! Aupa zuek! Orain kale estu bat izango dugu, Egunan eroski! Baina langileak hor daudenez? Bai, langileak. Kontuz hemen kalea estua data, bai? Aupa guren menditaldea! Aupa zuek! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Kontuz aldapan gora, kontuz aldapan bera barkatu, kontuz! Orain, Galdakao
musika jaitziko dugu bai, elkarte hau, autismoaren aldeko elkartea da, musika jaitziko dugu. Hau pasuek txapeldunak eta gure txikitxoak, oso ondo, oso ondo. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Ordenatuko gara apur bat, ordenatuko gara, orain astirotxo goazela, mundu guztia pankartatzean, mesedez. Bale, elkartekoak bakarri joango dira pankarta aurrean. Oso ondo, gazteak pankartatzean, mesedez. Elkartekoak bakarrik aurrean, oso ondo. Eskumako gazteak atxera, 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 atxera. Atxera. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Fuerte, tipi-tapa, tipi-tapa. Hori bai. Ea, gogoratu pankartatzean joan behar duzuela. Aupa Galdako. Orain Galdakaoko udala daukagu. Julene Zubiete eta Jon Barnadillo. Eta kide gehiago atzean, noski. Ea pankarta atxera Gomesedez. Venga Galdakoko udala, tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Julene, lekukoa gora eta irribarre bat, oso ondo. Adar hori, zein polita. Galdakao, ikaragarri, txalo bero bat. Lasai. Ea, olatu erraldoi bat egingo dugu, olatu erraldoi bat aurretik atzera. Bat, bi, eta hiru. Uou! Oso ondo! Aupa Galdako! Elesaldeko ikasleak ditugu hemen. Besteak atzera, mesedez, besteak atzera. Elesalde instituto eta guraso elkartea. Iraia Martija eta Iune Iurrebaso. Aupa zuek neskak! Euskara berez bagara, Maixux eta Ramunen herrian. Aldapan gora bagoaz, baten bagoaz! bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango Ea berri bat gaztetxo horiek, kontuz, denok ordenatuta, mesedez. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Oso ondo, Elesaldeko institutoa eta guraso elkartea. Gailur berrietan, basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, Dahlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko Aupa zuek! saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Tipi-tapa, tipi-tapa! bide luzea, Tipi-tapa, tipi-tapa! Junkeraren fandango Ea gure pankarta berreskuratu behar dugu, bai? Orain, Andramari lanbide heziketa. Oier González eta erekideak. Lanbide heziketakoak bere pankartarekin, beste guztiak
korrika pankartatzean, mesedez. Buru bat gato batean baino euskara gara. Ea orain, orain gogotsu denok, Ilargirik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Horrika, arranaren egaldia lumadi berriaz. oso ondo kuadrilla, oso ondo. Andra Marilan bidezik eta biba zuek! Ea, aprobetxatuko dugu, hemen oso ondo entzungo zaigula. Bat bitairo, tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika, Tipi-tapa, tipi-tapa! korrika, Tipi-tapa, tipi-tapa! korrika, korrika, Tipi-tapa, tipi-tapa! korrika goaz. Oso ondo, txalo bere batzuentzat! Herriko helmugara, torretarako lehen urratsa, indartu behar euskara. Alferrik handa, ikastoletan, hizkuntza bat Ea, zispa ikastea. eta guzurraren dauzkagu gurekin. Geure artean, Beste inoiz guztiak egiten pankartatzean, mesedez. Horregatik Malen Agirre, Maria Casillas, Angel Arrea eta Kermel Herrida. Zispatik Malen eta Maria eta guzurra betzatik eta Kermele. Irentxi arte, kilometroz, kilometro, gure herriko bide guztiak, Oso ondo! Aupa galdako! Hori bai polita denak eskutik heldu eta lekukoarekin. Korrika, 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 kilometroak ibila dia eta araba euskaraz. Nafarroa Ea oinez, cuadrilla! Tipi-tapa, tipi-tapa! korrika, Tipi-tapa, tipi-tapa! eta euskara alderdi denen gainetik protagonismo eta rockeriak alde batera utzirik. Horregatik herriko ekintzak noizean behin esnatzeko hain beharrezkoak Lasai oso ondo egiten ari zarete, oso ondo! Ia segiba, irentxi arte, Ea altzatu eskuan, ondago gure pankarta altzatu eskuan! gure Oso herriko ondo! bide guztiak, korrika bai beharrezko. Animo! Korrika, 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 Ea denok salto bat! Bat, bi eta hiru, ia bat! Bat, bi eta hiru, ia bat! Azkena! Bat, bi eta hiru, ia bat! Oso ondo! Oso ondo, haupa zuek, gaztetxo, zein erabe, zein heldu. Oso ondo! Denok zatago lekuak korrikan! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa!
Xux eta erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Bidaia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan. Aupa neskak, aupa zuek, gutxi geratzen zaizue, animo! Aztarna gara, elorretatikan, agurain aldera. Larruzera ikita. Ea galdera bat, hor kamiseta gorria duena bidaurraza gabizena dauka. Aupa! Esku hartzatu duena. Kontu zarretan, Aupa, oso oso ondo egitu zuen kuadrilla! Orain osakidetzako odol transfusio zentroa daukagu hemen! Maria Jesus del Puder eta bere lankideak! Aupa zuek! Pankarta atxerago, mesedez atxerago! Eskerrik asko! arranduaren egaldia lumadi berriaz. Irrintzi zarra da hogaztetan. Aupa kuadrilla! Tipi-tapa, tipi-tapa! Buru bat gato Tipi-tapa, batean tipi-tapa! baino, Euskara gara. Ilargirik gabe, marea gora. Errepidea zuena da, neska! Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Bidaia berri baten bila. Arranduaren egaldia Oso ondo! lumadi berriaz. Irrintzi zar bata hogaztetan. Irri urri korrika iturri gurekin etorri korrika uzarri indarrak ekarri korrika itzarri herri sarri larri korrika egarri karrikan elkarri korrika belarri berri jarri gorri korrika oinarri lagun bizigarri korrika giltzarri irri urri korrika iturri gurekin etorri korrika uzarri indarrak ekarri korrika itzarri herri sarri larri korrika egarri karrikan Aupa kuadrilla! Oso ondo! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! ¡Ánimo, ánimo! Es que Randy urtean beitela, Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ea, usan solerria, zain daukagu, zain daukagu!
egin duzuela karte berria txalo bero batzuentzat. Belarri berri jarri gorri korrika oinarri lagun bizigarri Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ea pankarta txerago, mesedez atzerago! Ondo! Nire burua Badator korrika, usan solo, badator korrika. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Oso ondo. Aupa. Pankartatzean, gazteria guztia pankartatzean, mesedez. Pankartatzean, mesedez. Aurrean lekukoa eta langilak, ospitaleko langileak, mesedez. Aupa zuek, oso ondo. Aupa langileak. Kontuz